asmatu ze instrumentu ezagutuko dudan gaur. Hemen ez daukate zer, hemen ere ez. Kantua. La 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 la. La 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 la. Gaur hemen gatoz instrumentu eta guzti. Ahotsa beti dago gurekin. Bai, hala da. Eta horrexegatik oso oso ondo zaindu behar da. Eta nola zaindu behar dugu? Badakit. Bufanda jarrita. Adibidez. Eta kirola egin aurretik prestatzen dugun bezala gorputza, bakantatzeko berdin. Orain gorputza askatu. Utzi libre, libre. Besoa gora eta bera. Gora eta bera. Eta orain gorila bezala. Guazen, arnazketa lantzera. Arnazketa. Tori, putzegin. Nun, hemen? Bai. Burbuiak egiten zaiatu. Suabe, suabe, suabe. Sondo. Zte divertigarria, eh? Zuek ere zaiatu. Eta orain, behira, sirena bat. Putzegin eta kantatu. Bai. Baina ez da lan behar, ez da? Egarria gun. Orain, aurpegia erlasatuko dugu. Masaila askatu. Haua, ireki eta itxi. Mingainatera, eta sartu. Alde batera, eta bestera. Hortza garbitu. Espainia, katera, mugitu. Musuak bota! Oso ondo ari zarete, babegira, dena prest dugu. Gorputza askatu dugu, arnastu dugu, eta orain, kantatzen hasiko gara, bale? Bai, begira. Zuek ere saiatu, ze zortea gurea, gaur denok dugu gure instrumentua. Sirenak. Sí, sí, sí. No, no, no. Asko praktikatuta, abesti zailagoak ere, egin daitezke. Entzun nahi duzue? Bai! Baby.
empinados no fundo do peito baticalado, que no peito dos desafinados também bate coração. Ze politak! Eta guk ere kantatu dezakegu? Baina nik ez dakit irakurtzen. Zuek lasai, belarri zera ikasten dira kanta. Eh? Entzu! Si, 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 nola da, diago zinela du banaja. Si, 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 nola da, diago zinela du banaja. Si, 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 nola da, diago zinela du banaja. Erabakita, kantua ikasiko dut.